zunean gertu, sentitzen gaituzue, gaituzue. Argazki bihurtu zaituzte, isiarazi nahi zaituzte, itxumututa gor nahi zaituzte, debekatuta zaude. Euskal preso guztiak kartxelan daudela, esan nahiko nieke haiekin gaudela, gobernu dakit zertan pentsatzen ote da, esan nahi nieke euskal presoak kalera. Euskal preso asko dauz, kartxelan sartuta, ia ezer egin gabe, preso aspertuta, urteak daramatxate, kartxelan galduta, ez da justo haien bizitzaren luka, ez da justo haien bizitzaren luka. Euskal preso eta ieslariak Etxera! Zera nahi zaituztegu. Aujerria, Ciudadana, Euskal Herria! Bueno, Sergio, zure urtebetetzerako eskutitza bukatuta. Fini, Espainia erdialdera bidaiatzeko prest dago, gu bezala, edo zelekutera joateko prest gaudela zurekin egotera. Ia gartzelara bialtzen dugun azkena eskutitza den, azkena izan dadila. Zera ekarri behar zaituztegu, lehen bailen. Eta ez izan dudarik ez, atzera kontaketa martxan dugula, abiaduraz gainera. Behar zaituztegulako, baina batez ere maite zaituztegulako. Gora guta gutarrak, biba zuek. Presoak kalera, maite zaituztegu!